Bueno, ni Asier Darko naiz, Bilbotarra, 23 urte ditut, eta Durango Kirol taldearen atleta. Atletismo egiten dut, duela 6 urte hasi nintzen, eta asko gustatzen zait kirol hau. Lasterketa amaitu ostean gure lagunak dira, eta hori kirolaren alderdi oso polita dela. Klaseko lagun bat egiten zuen atletismo, eta frogatzeko, etorri nintzen hemen Zorrozako polikiroldegira, eta Bilbao Atletismo Santutxu, mitinearen klub organizatzailearekin hasi nintzen, eta geroago Durango Kirol taldeara pasatu nintzen. Bueno, askotan presio handiak jartzen ditugu bai elikadurarekin, entrenamenduekin, deskantsuarekin gure buruan, eta baita ere alderdi hori kontrolatzea oso garrantzitsua dela uste dut. Beraz, fizikoki ondo egotea bai, baina burua ondo moldatuta edukitzea baita ere garrantzitsua da goi mailako kirolan edo kirol profesionalean ondo jarduteko. Maila oso handia da, eta askotan presioarekin etortzen zara adibidez herbi labore hauek egitera, baina baita ere uste dut hori bizitzaren beste alderdi batzutan asko laguntzen digula atletei, beraz asko gustatzen zait atletismo goi mailan egitea, ni goi mailako atleta izan arren. Momentu politena izan dela Durango Kirol taldearekin lehenengo mailara igo genuenean. Uste dut Espainiako txapelketa absolutu individual batera joatea oso polita izango litzateke, eta baita ere aldez aurretik aipatu moduan Durango Kirol taldea egorezko mailara igotzea oso polita izango litzateke.